Urelu mendiaren bekaldean Iruñatik 20 kilometrora eta Arga ibaiaren eskuin ertzean, Ibarraren hiriburu administratiboa da baita industria gunea ere. Esteribarko herriburuan gaude gaurkoan Zubirin alegia, herri nimioa baino alaitsua eta ondarearen aldetik sakona eta interesgarria. Gehiago jakiteko ezin dituzue galdu hurrengo irudi eta elkarrizketak. Beno, Urtzi. Haupi, gaixo. Zemuz. Ongi, oso ongi. Konta iguzu non gauden, uzet Zubirin gaudela, ez? Zubirin gaude, gaur, hemen Esteribarren, Nafarroan. Hori da, ez? Eta Zubiriko, herriko plazan uste dut, ez? Zubiriko herriko plazan hori da, hemen egiten dugu festetan eta horrela da guztion elkar... Kolgunea edo ardatza, ez? Hori da. Hori kontatu behar nizun, orain ez dago inor utxik ikusten dugu, baina abuztuan edo hortik gutxi gora bera jendez gainezka, ez? Hori da, bai abuztuan dira herriko festak gainera, eta honen inguruan egiten da pixkat sortzugu festa, eta egoten gara festetan zehar, ez? Bueno, oso ondo, nahi bezu, elkarrizketa hasteko eta ikusentzulei jakiteko, hitz egin dezakegun pixkat Zubiri izenaren jatorriari buruz, ez? Nondik dator pixkat, zein da bere etimologia? Bale, Zubiri Zubiaren ondoko hiria da, ez? Azkenean Zubiri ibaiaren ertzean eta Zubiaren ondoan eraikitako herriska bat da, ez? Eta hortik dator. Hortik dator gehien bat, ez? Bueno, pixkat hitz eginez historiari buruz ere ekonomia, ez? Ekonomia daukagu izpide eta ekonomiari buruz hitz egiteko badakit lehenengo sektorea, bigarrena eta hirugarrenak badituela bere oihartzuna eta bere esanahia, ez? Konta idazu pixkat zenolako oihartzuna izan duen. Bai, hemen betidanik lehenengo sektorean, abeltzaintza eta nekazaritzan lan egin izan da, ez? Hori izan da motore azkenean, ez? Eta, bai da egia, beste momentu batzuetan ere zuraren lanketa egin izan dela, eta baita ere orain asko dago magnesita, ez? Magnesitaren ustiapena harrobien bidez. Zenolako evoluzioa eduki du, ez dakite, gehien bat azken 10 urteotan edo azken belaunaldietan, zuk esaten zenun bezala, industriak, ez, gehien bat? Bai, gehien bat industria. Industria, bai harrobi industria, esan bezala magnesitaren inguruan dagoen enpresa honekin, baina baita ere asko ez dakite, embutido eta estebetekin zerikusia duena ere landu izan da, eta baita ere turismoarekin zerikusia duena, ez? Erromesaren bidearekin zerikusia duena, azken urteotan goruntz eta goruntz doa, ez? Horri buruz galdetu nahi nizun, turismoa gaur egun, zenolako ez dakite papera daukan edo nola ikusi dezakegun kanpotarrak etortzerakoan zer da gehien miresten duguna, dutena? Gehien miresten dutena nik uste da bidearekin datoz, erromesen bidearekin datoz, eta azkenean oso polita da, ez? Hau zerbait espeziala da, ez? Eta horrela ere ikusten dute haiek, ez? Herriska txiki bat, ez dakit oso polita ere ez, eta jendearekin azkenean harremanetan jartzean oso ongi sentitzen dira, eta hori da nik uste gehien gustatzen zaiena, ez? Natura eta ingurumena ere, uste dut mendiz inguratuta zaudete ere? Hori da, mendiz inguratuta gaude, eta horreagatik Zubirira da lehendabiziko etapa, erromesen biderako lehendabiziko etapa, hori hartzen ere har daiteke beste, hasiera beste... Abia puntu bezala edo. Beste abia puntu bezala, baina bai da Horreaga eta Zubiri etapa bat markatze dute, eta honetan jendea etortzen datornean oso gustora egon dela eta oso polita dela esaten dute da. Eta festei buruz ere esaten dute, nola definitu ditzakete hemengo festak? Bueno, ni nola ikaragarriak edo apartak edo. Bai, oso politak, niretzako oso politak dira festak, baina egia da, badela urtean behin, ez, denok kalera ateratzen gara, plazara atera, ez, eta askotan gure etxeetan gaudenean, ez,
zerbait faltan botatzen duguna da, eta bueno, abuztuan da, hori, denak kaleratatzen garenean, eta bueno, 5 festa egun ditugu oso ongi pasatzeko. Abuztuaren ze egunetan, ez da lehenengo asteburuan edo? Bai, lehenengo asteburua hartzen du beti, ez da inoiz fijo, egunak ez dira inoiz fijo, baina beti lehenengo asteburua da. Beti lehendabiziko ostiralean, botatzen dugu zuziria, eta hortik aparte ja ikuskizuna eta alaitasuna. Eta bazkari potoloak egingo dituzu ere, ez? Bai, bazkari, afari, pixkat bakoitzak ere egiten du bere familiarekin, bere lagunekin, bakoitzak egiten dugu gurea, eta gero baita ere badugu bazkari herrikoi bat, ez? Azkeneko egunean festei agurra emateko, eta baita ere bukatzeko aldugun bezala edo beren. Kriston parrandak, bai festa horretan baita, urte bukaeran badagor beste baten bat ere oso formatua dena, ez? Bai, duela 5-6 urtetatik ona, martxan jarri dugu gazte eguna, egia da, jende gainezka egoten garela, jende asko dator, ez bakarrik Esteribarko Ibarretik, baizik eta Iruñetik eta Iruñerritik jende asko dator, autobusa jartzen ditugu ere, eta geroz eta jende gehiago dator, geroz eta ezagunagoa da festa, eta guk geroz eta hobeto pasatzen dugu, orduan, zerbait goruntz doan zerbait da, orain sortua ere, gazteengatik sortua ere, eta oso pozik gaude, ez? Baita ere badago beste festa bat, dela San Esteban patroiarena, Zubiriko patroiarena, eta lehen egiten genituela festak eta egiten zela zerbait gehiago, orain geroz eta gutxiago egiten da, baina behintzat hori errespetatu jendeak festa hartzen du, eta errespetatzen da festa nolabait, ez? Oso ondo, festak pixkat alde batera utziz, bukatzeko gastronomia, zer esan dezakegu horri buruz, badakit odolkiak edo txistorra eta horrelako sakramentuak, bere importantzia badute, ez? Bai, hemen bi fabrika nahiko ospetsuak edo famatuak daude, bai, eta horretan txistorra, odolkiak, rellenoa eta oso onak egiten dituzte, ez? Eta horretan oso ongi doaz, edo omen doaz. Eta gero ere, hemen hau ehiztari herri bat da, betidanik, Esteribarko Ibarrean gaude, eta batzuk diote ehiztari bar bat dela, ez? Eta baita ere, hemen Zubirin egiten da asko ere, orein eta basurdearen hori da, txistorra, edo txorizoa. Eta horretan ere, jendeak egiten du edo badu ohitura egiteko. Eta kalitate ona, badu edo? Oso ona, oso ona omen da. Bai, dastatu behar dugu, ez? Kun baino lehenen hemendik Zubiritik, ez? Dastatu beharko zenukete, bai, oso ongi dagoke. Bueno, saituko geha, mi esker denagatik Urtzi, eta segituko dugu gure bidaialdi hemendik Zubiritik. Oso ongi. Bale, ondo izan, aio. Tamaina handiko etxe zaharrak, 4 isurietakoak, 3 edo 4 arteko solairuak. Hemengo arkitekturari buruz gehiago jakiteko, preseski gure saioaren 2. atalari ekin beharko diogu. Beno, Markel, zemuz? Oso ondo. Oso gustora gabiltza, Zubirin, gora eta bera zuen ondarea ezagutzen, eta orain ikusten dugu zure atzekalean begi bistan daukagu Puente de la Rabia deritzon eraikina, ez? Kontaidazu pizkate zergatik daukan hain fama handia hemen Zubirin. Lehenengo gauza, hori, Zubiri deitzen da Zubirarengatik, eta esaten dute oso 11. mendetik datorrela, eta hori, 11. mendean bazekiten bazegoela, baina berez bukatu zuten 14. mendean. Eta hori estilo romanikoa badela esaten dute, eta oso esanguratsua da herrikoa, eta hasieran egin zuten erromesak pasalizateko Argaibaia, hau da Argaibaia Iruñara doana, eta berez bere funtzioa bada hori erromesak pasalizatea, ez? Santiago bidea dauka bere ospea eta bere gauza, Eta horregatik eraiki zuten, eta bertan ere, kondaira baten bat badago, ez? Bai, hori da, lehen uste zuten errito magikoak egiten zirela, baina orain dela gutxira arte,
uste zuten, bueno, errabiaren asuntoa orain kontatuko dizut. Hor, uste da, lurperatu zutela neska bat errabia zuena, eta horren ondoren, errabia zuten aberek eta txakurrek ematen zuten buelta zutabeari, 3 buelta, eta errabia kentzen zitzaien. Sendatzen ziren guztiz? Bai, oska egiteari utzen zioten, bai. Beraz, miragarria da, edo horrela definitu dezakegu edo? Bueno, hori uste zuten ez dugu frogatu bintzat. Gaur egun ez dakit horrelako miraririk egoten dien, ez? Ez, gaur egun oso gutxi, egia esan. Oso gutxi, ez? Bai. Bueno, horretaz aparte, badakite, zuk esaten zenun bezala Done Jakue bideak, protagonismoa du hemen Zubirin, eta horregatik Erromesen aterpetxe bat aurki dezakegu hemen herrian, ez? Bai, hori da. Lehen, baziren eskola zaharrak, horiek, daude hor bi eraikuntza taula, eta horiek, eskola zaharrak baziren, eta, eskola berria eraiki zutenean, hori jarri zuten alberge moduan, eta hori bada alberge publikoa. Badaude ere bai alberge pribatuak, pensioak, ze, gero eta gehiago hartzen ari da ospe handia, eta gero eta jende gehiago etortzen da, eta behar dute lo egiteko lekuak, eta denak betetzen dira, egia esan. Hori galdetu behar nizun, kopurua gero eta handiagoa da, ez? Bai, orain dela urte batzuk, ja ikusi zen, jende pila etortzen zela, eta esaten zuten, ja heldu gara... Jendez gainezka, ja. Bai, baina, ikusten ari dira urtez urte gora doala. Bai, gora doala, eta orduan, hori nabaritzen da, ostelaritzan, eta, hori, dendeetan, lo egiteko lekutan, bai, eta... Ekonomikoki, ez? Bai, diru asko sartzen da hori Erromesengatik, eta, bai, ze hori, goraka doa. Nahi badezu orain zintxoago edo jarri gaitezke hitz eginez Elizari buruz, ez? Zuen Eliza, San Esteban da, uste dut, San Estebanen patroiaren omenez. Bai. Zer esan dezeko guni buruz, zenolako osagarriak ditun, nork eraiki zuen, zer estilokoa edo zer estilo ikusi dezakegun? Bai, jakiten da ja, 19. mendean, berreraiki izan behar zutela. Ze, guda karlistan, lehen zegoen Eliza hautsi zen edo egoera oso txarrean geratu zen, bai, eta lehen bazen Eliza Inmaculada izenekoa, eta orain, berreraiki ondoren, hori, San Estebaneko Eliza bada. Eta bai badakite estilo barrokoa zerbait baduela, ze 18. mendetik ekarri zuten beste Elizatik, estrukturaren parte handia, ez? Eta zenolako funtzioa dauka gaur egun, zagiteren mesak egiten diren, baina, jendearen aldetik, zagite saletasun handirik dagoen edo geroz eta gutxiago. Lehen bai zegoen zaletasun gehiago, adin guztietako jendea joaten zen, mesetara, ez dakit berez ze mesak zeuden, baina bai egiten ziren ere bai mesa bereziak, Ollarraren mesa egiten zela ere bai, gaueko 12tan, eta hola... Gabonetan, ez? Bai, Gabonetan, hori da. Baina orain, asteburutan badaude, ja Ollarraren mesa ez dago, eta ere bai asteburutan, joaten da gehien bat jende heldua, ja jende gazte gutxi joaten da, bai, hori da gaurko egungo egoera. Nahi duzu arkitektura erlijiosoa aztertzen dugu pixkat, eta orain pixkat arkitektura zibilari berriz protagonismoa hitz ematen diogu hemen etxe handia etxea dugulako, ez? Ez dakit hemengo etxe zaharrenetarikoa. Bai, hori da, badaude etxe oso zaharrak hemendik batez ere herriko plazan, hemen zubi ondoan bertan eraiki zirenak, baina bai uste dute hau zaharrena edo zaharrenetariko bat dela. 18. mendekoa, hor jartzen du gainera plakatxo bat, jartzen duela 1700 eta pikoko urtekoa dela, eta bai, hau da... Hau da, famatuena edo ospetsuena edo zarrena ia, ez? Bakarrik bukatzeko, egarri baldin bagaude nora joan behar dugu, nora jo behar dugu? Bai, hemen, betidanik izan da hor Batueko uraren iturria, eta hori, gure gurasoek eta Aiton Amonek, bai badakite ja, kontatu izan digute, bazegoela eta hola, eta, badauka ur berezia, azufrea daukan ura bada, eta, badauka arraultz ustelduaren usaina. Nahiko pixkan nazkagarria usaintzen du, baina berez esaten dute zaporea ez duela. Nik ez dut frogatu, baina esaten dute hori. Eta batez ere lehen, gure gurasoek eta gure Aiton Amonek esaten zuten oso ona zela azalarentzako, eta ematen zuten azalean, eta sendagarria ere esan dezakegu dela edo? Bai, esaten zuten azalak zeuzkan problemetarako arazoentzako bai ona zela. Eta orain
gaur egun berreskuratu du udaletxeak. Ze egon da urte batzuk non zeintzutan ez da... Ezen. Eta beraz, jun baino leheno ere, ez da, probatu edo dastatu behar dugu, ala ez? Edo komendatzen diguzu, ala ez? Bueno, animatzen baldin bazarete eta ausartzen baldin bazarete usain horrekin, bai. Beno, saiatuko gea eragiten dugun. Bueno, mila esker denagatik oso gustora egon gera zurekin hitz egiten, eta bueno, hemen bukatutzat emango dugu gure elkarrezketa. Oso ondo. Bale, ondo izan, aio. Agur. Leku ederra, aparta bertakoen artean bizitasunez bete eta egia esan zubirik ez du aurkezpen handirik behar. Horregatik, erreportaia saioa ikusi ondoren badakizuen non igaro behar duzuen hurrengo asteburua. Hala izan bedi, aio!